Trakzio elektrikoa, elektrizitate energi iturri gisa bezala batera sortu zen. Eta Euskadi garapen horren atzindari izan zen. Mila sortzen da larogeita sortzian jada, Bilbo eta Santurtzi bitarteko mando tranbia elektrifikatzea planteatu zen. Eta utz egin zuen ekimen goiztar baten ondoren, 1986an lortu zuten Estatu Espainiar osoko lehenengo tranbia elektrikoa abian jartzea. Urte beteroago, Gipuzkoa gauza bera egin zuen eta Euskadi izan zen tranbien elektrifikatze prozesuan buru. 1888an Madril eta 1889an Bartzelona atzetik zituela. Halaber, Euskadi aitzindaria izan zen trenbiden elektrifikazioan. 1902an Donostiako Ulia Mendiko tren txikia ireki zen. Eta urtebete beranduago, Hernanira zihoan trenbide elektrikoa ere martxan jarri zen. Amara eta Loiolako geltokien arteko zatia, Espainia osoko elektrizitate bilbide zaharrena da gaur egun. Gainera, 1902an, Bilbotik, Durango eta Arratera joaten zen tranbia aurreko paso handi bat eman zuen. Espainian, lehen aldiz, lurrun makinak erabili beharrean, magun eta garaiko ur jauziak baliatu zituzten beharrezko elektrizitatea sortzeko. Handik gutxira, beste enpresa asko gauza bera egiten hasi ziren. Hogeigarren mendeko herenean zehar, Euskadi izan zen trenbiden elektrifikazioen burua. Eta 1929an, elektrifikatutako trenbide luzera 500 kilometro ingurukoa zen. Mila bederetzerun da irurogei amarkadan, automobilaren garapen bizkorra, bazterte inzun garraio publikoak. Eta trakzio elektrikoaren gainbeheraren hasiera eragin zuen. Izan ere, tranbia eta trolebusak kendu zituzten, eta hainbat trenbide elektriko itxi behar izan zituzten. Adibidez, Hernani edo Basko Nabarroko trenbideak. Gaur egun, garraio modu guztien artean, trena da, abiadura handikoa, merkantzienak, aldirikoak, metroak edo tranbiak, energia elektrikoaren kontsumitzaile eraginkorrenak. Eta energia mota hori da baliabide berriztagarri eta jasangarrien bide sortu daitezken bakarra. Etorkizunean, mugikortasun elektrikoen alde apostu garrantzia egin behar da. Eta ondorioz, trenaren aldekoa. Trakzio elektrikoa etorkizunerako apostu handia da. Eta horren adierazle argiak dira Euskotren sarearen eraikitzen eta berritzen jarraitzea. Hainbat, konponbidearekin, metrolinea berriak, Donostiko topoaren pasabidea, Euskotreneko tranbiak, Bilbon, Boluetara edo Zorrozaurrera, Gasteizen sailburuara, edo abiadura handiko sare berria eraikitzea. Euskotren 125 urte mugikortasun jasangarria bultzatzen.